Egunon denoi, hasiko gara prentsaurrekoarekin eta atzean eraikuntzaren konstrukzioa aurrera dijoala garbi ikusten denez, azaldu nahi genuen Zedemus proiektuaren ezaugarriak zeintzuk diren, eta horretarako nerekin Jose Gomez Emaus kooperatibaren zuzendaritza gerentea daukat, gero berak ere azalduko du hobeto zertan parte hartzen duen Emaus kooperatibaren entitatea. Gaur beraz azalduko dugu mugikortasun iraunkorraren zentroaren ezaugarriak zeintzuk diren. Nik uste dute kontzeptu eta hitza klabea iraunkortasuna dela, ezta? Iraunkortasuna aspektu guztietatik aztertuta, iraunkortasuna jarduerari dagokionez, berak ondo azaldu duen moduan, azken batean zentro honen bitartez mugikortasun iraunkorraren aldeko investigazioa garatu egingo da, eta nolabait investigazio eta zerbitzu horietan referente bat izango da getxon. Iraunkortasuna azken batean ere perfil sozialaren aldetik, azken batean zentro honetan 2015 arte 28 pertsona egingo dute, eta orain esan duten moduan agian gainditu egingo du zifra hori, ez bakarrik hori, gero urtero 20 pertsona egongo dira formakuntza lanak ere bertan egiten, eta iraunkortasuna ere eraikuntzari dagokionez, azken batean eraikuntza iraunkor baten ezaugarri guztiak ditulako eta klabe horretan ere zabaltzen edo eraikitzen ari direlako. Azken batean, nik azpimarratu nahiko nukena da iraunkortasun ez dela bakarrik ingurugiroaren aldetik ikusi behar, baizik eta klabe sozial horretatik ere aztertu behar dela. Eta getxon ari gera hainbat proiektu horretatik, hainbat fadurak australitzaren zentroa, Euskal Fundazioaren bitartez, Getxo Andramarin digitalizazio zentro hori ere, eta orain zentro hau bultzatzen ari gara eta azken batean herria ekonomiko digitalizatzeko klabea, baina klabe hori beti alde soziala inundik ere alde batera utzi barik, oinarrizko ezaugarri moduan jarriz. Eta hori da nolabait azpimarratu nahiko nukena. Uztartu daitezkela alde batetik dinamizazio ekonomiko hori eta klabe sozial hori, eta hortan ari gara hainbat proiektuak bultzatzen.